zer da prestazio jau, guraso daukagun baimena gure seme-alaba zaintzeko. Nortzu dira onuradunak, nortzu daukate privilegio hori, prestazio horiek, soldatapekoak, funtzionarioak, eta baldintza batzuk bete behar dituzu hori disfrutatzeko. Iraupena zein da 19 aste. 19 aste edo, depende, baldin bada zera horiek familia monoparentalak, hori zera guraso bakarreko familia horiek, 32 aste dituzte, bale? Nola banatzen dira aste horiek, lehenengo 6 aste, bai edo bai, biek, aita eta amak hartu behar dute umea, ninia jaiotzen denetik. Urrengo asteak, urrengo 11 aste, hartuko dute umeak lehenengo urtea bete arte. Horrela, horrela betetzen dira 11 gehi 6, 17. Eta gero beste 2 aste, umeak 8 urte bete arte disfruta ditzake.